Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza legea erdiesteko bidean mugarri bat ezarri zuten atzo. Hezkuntza akordiorako Eusko Legebiltzarrean sortutako lantaldearen presidenteak testu bat aurkeztu zuen orain arte adituek egindako ekarpenak eta Kataluniako bidaian jasotakoak biltzen dituena. Besteak beste euskararen eta segregazioaren arazoi erantzun asmo die. Dokumentua ez da behin betikoa eta alderdiek eta eragileek ekarpenak egiteko tartea zabaldu dute orain. Zuzenketekin behin betiko testua adosten dutenean, Eusko Jaurlaritzari bidaliko diote hark hezkuntza legea egiteko. Euskalgintzaren Kontseiluak beraldetik kezka handiz hartu du Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen akordioaren oinarriak zehazten dituen dokumentua, ez baitu zehazten eredu orokortu eta bakarra izango duela. Hala adierazi du Paul Bilbao Kontseiluko idazkari nagusiak proposamenari buruzko lehen balorazioan. Arratsaldeon guztioi, laster helduko diegu atzo aurkeztutako itunaren erreakzioei, lehenago baina badira aipatzeko beste zenbait gai. Espainiako gobernua patronalarekin eta sindikatuekin bildu da gaur berriro, lanbide arteko gutxieneko soldata gordina hilean 1.000 eurora igotzea lehenbailen onartzeko igoera atzera eraginezkoa izango da urtarriaren batetik. Bada gurean gaur magazinean, Eduardo Zubiaurre Konfebaskeko presidenta izan dugu gonbidatu nagusi gisa, eta gaiari heldu dio igoeraren aurrean kontrakotasuna azalduz. Gobernuaren ahalmena da gutxieneko soldataren kopuruak ezartzea eta eragile sozialekin pixkat eztabaidatu eta jakinarazi ondoren gaur hartzekoa da erabakia. Atzo izan genuen, COen ere batzorderagileko bilera eta han ibili ginen gaia aztertzen, ez da. Orduan, nahiko adostasune izan zen, gai honen inguruan, egoera berezia dela, susperraldi batean gaoz, jente asko, enpresa asko oraindik ere zailtasunetan, eta gehien bat, gai honi dagokionez eta gutxieneko soldatari dagokionez, danok oso presente geneukana, zera zan, ez da, azkenengo urteetan izan diran igoerak, eta nahiko igoera mardulak izan dirala, azken 3 urteetan 130 baino gehiago igo da, azkenengo 5 urteetan 140, eta beraz, iruditzen zitzaigun hainbat jardueretan, hau da, balore erantzi eta lehiakortasun gutxiko hainbat jardueretan oso zaila izango zala horrelako koste igoerak onartzea, jasotzea. Lan erreforma onartu ostean ekin dio gobernu espainolak gutxieneko diru sarrera eztabaidatzeari eta lan erreformaren aurkain zuzen ere mobilizatuko da Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua larunbat honetan. Horrez gain, KPI erreala aplikatzea eskatuko dute. Goiz honetan egin dute agerraldia Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako pentsiodunek Bilbon. Azken finean, ez badira bultzatzen, enpleo duinak, soldata duinak, ez bada amaitzen prekarietatearekin, halako egoeran, gizarte segurantzara, kotizazioak murtxagoak izango dira, arriskuan izango dira gaurko pentsioak eta batez ere etorkizuneko pentsio. Bestaldetik, kalean eta ikastetxetako jolastokietan maskararen derrigortasuna kenduko du ostegunetik aurrera Espainiako gobernuak. Euskal Autonomia Erkidegoan zer gertatuko den ez dute oraindik argitu, baina Zupiriak aurreratu du osasun eta hezkuntza sailak izango direla, horren gaineko erabakia hartuko dutenak. Bada Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak atzo iragarri zuenez, gaur bilduko da Labiren batzorde zientifiko-teknikoa. Bozeramailearen arabera egungo egoeraren azterketa zehatzagoa egingo du Labik, eta horretan oinarrituta proposatuko dute zer neurri hartzea komeni den datozen egunetarako. Izan ere, hilaren 13an bukatuko dira indarrean dauden prebentzio neurriak. Labi teknikoaren ondoren ordezkari politikoak ostegunean arratsaldeko 6:30 batzartzekoak dira, labi teknikoak emandako irizpideen araberako erabakiak hartzeko. Nafarroako gobernuak ordea altxatu egingo ditu COVID-aren aurka indarrean dituen neurri murriztaileak astearte honetan iragarri dutenez. Gaur argituko du foru gobernuak neurri gehienak ala guztiak izango ote diren, bertan berak geratuko direnak. Berez, otsailaren 14 arte, datorren astelehenera arte zeuden indarrean egungo murrizketak.
Aldiz, kultura arlola jauzi eginda, Pinpank du izena Xabi Larrea zirku artista bilbotarraren azken ikuskizunak arte eszenikoetako feten azokan egingo du obraren aurkezpena Larreak Gijonen 18 hilabeteko ikerketan sorkuntza eta entrenamendu prozesuaren ostean hain zuzen, pinpongeko pilotak baliatuta, malabare eta magia teknikak uztartuz ondu du Larreak gizartearen bizi mailaren bidera ezintasuna hausnartu nahi duen ikuskizuna. Entonces yo sentía la necesidad un poco de hablar de todo ello, pero hablar desde lo que sé hacer, que es malabares, teatro, el payaso, un poco el tonto, el absurdo, es lo que me gusta, ¿no? Bestaldetik, Ukrainako krisiagatik Mendebaldearen eta Errusiaren arteko tentsioa areagotu zenetik, diplomaziak bere bidea egiten jarraitzen du bi blokeen arteko tentsioa baretzeko asmoz. Bada Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak Vladimir Putin, Errusiako estatuburuarekin bilera aditsua izan eta gero, bordin hitz egin zuen atzoaren aurka, Volodymyr Zelensky Ukrainako presidentearekin, Kieven batzarra eduki eta ondorengo prentsa agerraldian. Macronek Errusiari leporatu guztio, nazioarteari presio egin nahi izatea eta Ukrainak auzian duen odolotza txalotu zuen Errusiak mugan duen presio militarraren aurrean. Zelenskik berriz azpimarratu zuen berak eta Macronek ikuspegi komuna dutela Ukrainak, Europak eta munduak gaur egun dituzten segurtasun mehatxuen eta erronken inguruan. Horretarako batasuna prebentziorako ikuspegi berriak eta Europako lidergoa behar dituztela gehitu zuen. Gainera Ukrainak balioa eman zion segurtasun eta ekonomia arloetan Europatik jasotzen ari den babesari. Eta horrela bihar Putin, Zelensky, Macron eta Scholz batzartuko dira Berlinen Normandiako laukoaren formatuan Ukrainako krisiari konponbidea emateko. Bien bitartean Putinek oraindik ez du Ameriketako Estatu Batuen eta NATOren erantzunik jaso Errusiako segurtasun bermeen funts eskaeren inguruan eta NATOk bilerak egiten jarraitzen du Europako ekialdean duen presentzia handiagotzeko. Asteazkeneko lerroburuak horrela, heldu diezaiogun eguneko argazkiari. Eusko Legebiltzarrean hezkuntza akordioa lortzeko sortutako lantaldeko buruak lehen testua aurkeztu du, eta horren arabera besteak beste, jabetza publikoko eta pribatuko eskolek konpromiso hartu beharko dute segregazioa murrizteko Aiara Durreta. Euskal Hezkuntzaren eraldaketarako oinarriak izeneko dokumentutik abiatuta, ekingo diote Eusko Legebiltzarrean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege berriari egiteari. Hezkuntza inklusiboa, ekitatiboa eta kalitatezkoa bermatu nahi da eta euskara izango da eredu hezkuntza legearen ardatza. Gaztelera ere presente egongo da ereduaren egitura eta gutxienez atzerriko hizkuntza bat. Halaber, Jaurlaritzak derrigorrezko hezkuntza doakoa izatea bermatu nahi du eta eskolaratze kuotak kenduko lituzke. Gogoetan atera den korapilo nagustakoa segregaziorena izan da, ikastetxe berberetan ikasle kalte beren kontzentrazioak egiteko bidean hezkuntza sistema berriak eremu bakoitzean hezkuntza proiektu integralak garatzea proposatu du. Asteartean hezkuntza akordiorako Eusko Legebiltzarrean sortutako lantaldearen presidenteak testu bat aurkeztu zuen. Orain arte adituek eta eragileek egindako ekarpenak eta Kataluniako bidaian jasotakoak biltzen dituena. Aurkeztutako dokumentua ez da behin betikoa, baina bai abiapuntua, eta alderdiek zein eragileek ekarpenak egiteko tartea zabaldu dute orain. EAJaren ustez dokumentua hurrengo asteetan hobetuko da. Dokumentu on bat dugu. Ziur asko, aste hauetan zehar hobetuko dana. PSEek hitzarmen zabal baten alde egin du hezkuntza legea berritzerako orduan. Todos deberemos dejar pelos en la gatera en aras a sacar adelante una ley compartida. Gainera, oinarriak egon daitezela akordio esparru zabal batera heltzeko adierazi du EH Bilduk. Esan dezakegu oinarriak egon daitezkela akordio zabal bat lortzeko. Hala ere, Elkarrekin Podemosen iritziz parte hartze lasaia behar du legeak eta jarri diren prozedura eta epeen kontra agertu da. Uste dugu jarri diren denborak eta prozedurak ez direla egokiak. Horregatik guk gure beste proposamen bat egin dugu. PP Ciudadanos koalizioa kritiko agertu da.
eta hezkuntza legea interes politikoetatik aldendu beharko litzatekeela dio. Que es importante. Deberíamos de desligar la educación de los intereses partidistas y de los proyectos políticos. Bestalde, Voxek salatu du legeak euskara soilik izango duela ardatz. Y ahora avanzamos hacia un único modelo equiparable al D. Hala ere, Euskalgintzaren Kontseiluak kezka handiz hartu du legearen akordioaren oinarriak zehazten dituen dokumentua. Ez baitu zehazten eredu orokortu eta bakarra izango duela. Akordioa hobetzeko eskatu dien. Egungo sistema ere euskara ardatz duen sistema eleaniztuna dela gogarazi du Kontseiluak. Estelas eta ELA sindikatuak ere kritiko agertu dira. Tartean, legeak sede privatizatzailea izaten jarraitzen duelako eta protestak deitu dituzte. Hezkuntza arloko kontuekin jarraiki Europako Parlamentuko Kultura eta Hezkuntza Batzordearen aurrean mintzatu da asteartean Michel Blanquer. Ondoko galdera saioan Fernando Barna eurodiputatuak Parisek daraman hizkuntz politika auzitara eraman du. Berari erantzunez, sehaskako irakasleen aurkako jazarpena ukatu du ministroak. Horren ondotik, hizkuntza gutxituen egoerari erreparatuz, Frantziar estatuak hizkuntza gutxituen Europako ituna ez duela oraindik berretsi, oroitarazi dio Barrenak ministroari. Molak legari Kontseilu Konstituzionalak ezarritako zentzurare deitoratuz. Bukatzeko brebeta eta basoa azterketak euskaraz egiteko murgiltze ereduan jarduten duten euskal irakasleek dituzten zailtasunen arira mintzatu zaio Barrena eta frantziarrak aurpegiratu dio frantsesa ez izatea eta frantses polemiketan sartzea. Quisiera traer a colación las trabas que su gobierno está poniendo para el aprendizaje en lenguas minorizadas en el Estado francés. Todo lo acontecido con la ley Molac en el 2021, la censura impuesta por el Tribunal Constitucional y en ese sentido quisiera denunciar la persecución que algunos profesores de SEASCA en el País Vasco están padeciendo por parte de su ministerio, señor Blanquer, por el simple hecho de defender que la prueba de acceso a la universidad, el brevet, se puede hacer en euskara como parte del derecho de los alumnos a completar sus estudios en dicha lengua. Ekonomia arloko gaiei helduta berriz, CEOek errefusatu ondoren gutxieneko soldataren igoera sindikatuen babesarekin soilik onartu da berriro iragan irailean onartutakoaren antzera. Lan erreforma onartuta hartu du bizbide gutxieneko soldata gobernu espainolak, halere iragan ostegunean onartutakoak zer esana ematen jarraitzen du. Onartu berrien erreformari kontrakotasuna azaltzeko hain zuzen, manifestazioak antolatu dituzte Hego Euskal Herriko pentsiunek Bilbon eta Iruñean Aiaradurretan. Pentsiodunak berrirore kalera aterako dira larunbat honetan. Ezkar argiak dituzte pentsiodunek 2022ko eta hurrengo urteetarako pentsioen erosteko ahalmena bermatzea. Eta 2021ko pentsioen erosteko ahalmenaren 3%ko galera konpentsatzea. Pentsio sistema publikoa eskatzen dute eta horretarako tartean 2011ko, 2013ko eta 2021ko erreformen murrizketak indargabetzea exigitzen dute. Horrez gain, bai soldatetan, bai pentsioetan dagoen genero arrakala deusestatzea aldarrikatzen dute. Larunbatean gainera, lan erreformaren kontra ere mobilizazioak egingo dituzte. Halako egoeran, gizarte segurantzara kotizazioak murtxagoak izango dira, arriskuan izango dira gaurko pentsioak eta batez ere etorkizuneko pentsioak. Hego Euskal Herrian ez ezik, Espainiako estatuan ere protestak egingo dira. Izan ere oso garrantzitsua da pentsiodunen iritziz erantzun bateratu bat ematea. Erantzun bat emotea, ahalik eta fuerteagoa estatu osoan. Baina beti azpimarratzen pentsiodunen mugimendua erabat soberanista dela. Hemen erabakitzen dugu egin behar duguna. Eta lan arloan beste eraikuntzako behargin bat hilda Barakaldon. 62 urteko langile bat hilda astearte honetan, maiatzaren lehena kalean, Zuatzu auzoan, obretan zegoen aldamio batetik makina bat gainera erorita, Lakuako segurtasun sailak jakinarazi duenez. Aurten Euskal Herrian lan istripuetan hildako 7. da. Gertatutakoa salatzeko Berriotxoak plataformak eta hainbat kolektibo sozial eta sindikatuek elkarretaratzea deitu dute ostegunerako arratsaldeko 7etan Barakaldoko bide onera plazan. Istripu horiek eragiten dituzten azpikontratazioa, prekarietatea eta segurtasun neurririk ez gaitzetziko dituzte.
Eta gaiza aldatuta, Gipuzkoara goaz Udane Arbeo Bergaran zaude. Azken hilabeteotan albiste izan da, martxan jarri nahi den pirolisi bidezko proiektua zer puntutan aurkitzen da. Bai, azken berritza dugu Bergarako udalak Balogrin enpresari berretsi diola Larramendi poligonoko H partzelan hondakinen kudeaketari buruzko jarduera ezartzea ez dela hirigintzako araudiarekin bateragarria. Txosten berri batek hala konfirmatu ondotik. Bergarako udalak arkitekto zerbitzu buruari galdegin dio aztertzeko Balogren enpresak aurrera eraman nahi duen proiektua bateragarria ote den hirigintzako planarekin eta ezetz ondorioztatu du txostenak. Aurretik ere esana zuen udalak etzela bateragarria proiektu hau plan orokorrarekin. Entzun dezagun jarraian Gorka Artola Bergarako alkatea. Zieran, uda aurretik promotore honek eskatzen dutza ziurtagiri bat udalari, esanaz nolabait planteatzen daben aktibidade hori kompatibilidad dela udala arotegisarekin. Eta eskatzen dabena basan, eta hala ziurtatu zen udal arkitektak inzeban txosten baten ondoren. Bai ikusi duna prozesuan, ingurumen behimen bateratua jorretzen tramitatu da benian aktibidadeanen izena diferentia dela. Eta ez da dela batitzen udalien eskatu zuen kompatibilidade ziurtagiriarekin. Azpiegiturekin jarraituz bestalde, urtarrietik abian da Bergara eta Beasain arteko bidesaria honen aurkako manifestazioa deitu dute larunbaterako. Non eta noiz izango da Udane? Hala da bai, urtarrilaren 18an indarran jarri zen Gipuzkoako autobietan bidesari berri bat. A636 errepideari eragiten diona edo Bergara Basen izenarekin ere ezaguna dena. Testuinguru honetan 3 sindikatuak eta A636 peajerik ez plataformak datorren larunbaterako manifestazioa deitu dute goizeko 11etan Urretxu Zumarragan Gipuzkoako Foru Aldundiak jarri berri duen bidesariaren aurka. Aintzat hartzekoa da milaka pertsonari eragiten diola bidesari honek egunero 9.000 ibilgailu inguru igarotzen baitira bertatik eta orain bidesaria ordaindu behar dute errepide hori zeharkatzen duten guztiek. Motortzaleak dira salbuespen bakarra. Eta bukatzeko Udane, Gipuzkoatik aparte, arratsaldean abiadura handiko trenaren Bilboko eta Gasteizko trenbidearen integrazioari buruzko protokoloak sinatuko dituzten Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak zer gehiago dakigu. Hala da, abiadura handiko trenaren Gasteiz eta Bilboko sarrerak eraikitzen hasteko protokoloa sinatuko dute tartean diren erakundeek. Lankidetza protokolo horien bitartez proiektuotan erakunde bakoitzak dituen ardurak eta betekuzunak zehaztuko dira. Eusko Jaurlaritzak bere gain hartuko du 2 hiriburuetako lanen kudeaketa ondoren kupo bidez deskontatzeko. Aipatzekoa da polemika zinguratuta datorrela protokoloa, izan ere joan den azaroan adostu zuten Espainiako gobernuko garraio ministerioak eta Jaurlaritzako garraio sailak Basauriko behin-behineko geraleko aurretiaz bertako udalari ezer esan gabe eta beraz alkatearen haserrea piztuz. Arratsaldeko 5 aurrera sinatuko dira protokoloak Espainiako gobernuak Gasteizen duen ordezkaritzan eta bertan izango dira besteak beste Raquel Sánchez garraio ministroa, Iñaki Arriola Jaurlaritzako garraio sailburua eta Gasteiz eta Bilboko alkateak. Adi jarraituko dugu arratsaldean protokoloen sinadura, eskerrik asko Udane. Bestaldetik, Iratxe Sorzabalen kontrako auzibidea epaiaren zain gelditu da, defentsak absoluzioa eskatu du, eta fiskalak akusazioari eutsi dio, baina erakunde terroristako kide izatearena kendu du, kontuan hartu baitu delitu horrengatik dagoeneko zigorra betetzen ari dela Frantzian. Beraz, zigor eskaera 46 urtetik 36 urtera jaitsi du. Ustez epaiketaren muina zen argitzea ea Sorzabalek parte hartu zuen ala ez leporatzen dizkioten atentatuetan, baina torturaren itzalak epaiketa hartu du eta eztabaidagai nagusietako bat bilakatu da. Adibidez, Guardia Zibilaren 2 perituk txosten bat aurkeztu dute torturaren inguruan, Guardia Zibilaren betiko tesia defendatzen zuena, alegia, etak bere kide guztiei torturak salatzeko agintzen ziela, eta horren helburua zela estatuaren segurtasun indarren izen onari kalte egitea,
eta haien kontrako auzibideak oztopatzea. Auzi medikuaren deklarazioak ere zer esana eman du. Medikuak esan du igorri dioten dokumentazio osoa aztertu duela eta azterketa horretan oinarrituta ezin dela zehaztu zein den Sorzabalek zeuzkan zaurien jatorria, ez da jatorri hori komisarian pairatutako tratua izan ote zitekeen ere, baina defentsako abokatuak galdetuta aitortu du, ustez elektrodoek eragindako zaurien argazkiak ez zizkiotela bidali. Gauzak horrela fiskalak frogatutzat eman du Sorzabalek parte hartu zuela 1996ko bi atentatu horietan eta froga nagusi gisa Sorzabalek etari igorritako eskutitza aurkeztu du. Sorzabalen abokatuak berriz esan du gutun horretan Sorzabalek Guardia Zibilaren aurrean deklaratu behar izan zuenaren berri eman ziola etari, baina hortik ezin dela ondorioztatu Sorzabalek bere gain hartzen zuela delitu horien egiletza. Sorzabalek berak horrela adierazi du egunotan zein egoeratan onartu zituen akusazio horiek, torturapean alegia. ¿Prestó usted declaración en la Guardia Civil? En la Guardia Civil, en esos 5 días que estuve incomunicada, la Guardia Civil, bajo tortura, me obligó a hacer ciertas declaraciones donde me obligaron a autoinculparme e inculpar a otras personas en varias acciones, entre ellas las que me están acusando hoy mismo. Vale, esa declaración que prestó era, se dice, porque fue la Guardia Civil la que le dijo que lo hiciese. No me dijo, me obligó, porque si fuese decirme igual me podía negar, pero es que llegó un momento es que no podía negarme. O sea, me torturó y me obligó a hacer esas declaraciones. Bestadetik, Larresoro bizileku duen Oier Oaren aurkako epaiketa datorren aste artean, otsailaren 15ean izango da Baionan. 2020ko azaroan atzeman zuen Frantziako poliziak presoi donostiarra, errepide kontrol batean hiriburun lurralde debekoa izanik, Hego Euskal Herrira itzultzeko agindua jaso zuen donostiarrak eta geroztik, bere emazte eta 3 semeetatik urrundurik bizitzera behartuta egonda. Iazko iraian epaitu behar zuten hasiera batean, Baionako epaitegian izan ere kartzelatik ateratzenean, Frantziako estatuan bizitzeko debekoa ezarri zion auzitegiaren aurrean, bere defentsak ezarritako helegitaren auzia atzeratua izan zen. Finean baina, joan zen abenduaren 6an Parisko dei auzitegiak atzera bota zuen, Amaiarrek arte abokatuak aurkezturiko helegitea eta hala, hil honetan bertan izango du epaiketan. Epaiketak horrela, 22. korrika hartuko dugu orain Izpide korrika kulturalaren aurtengo edizioa aurkeztu du gaur bertan, AEKak Derioko baserrian zokian. Asier Amondo korrikako arduradunak aurtengoa trantsiziozko edizioa izango dela azaldu du, 23. korrikatik aurrera sortu berri duten bekaren bitartez osatuko baitute korrika kulturalaren programazioa. Hala aurtengoak azken urteotako formatuari eusten dio, eta loraldia elkartearekin batera osatu du AEKak proposamena. Azken urteotan, maiz erabili dugun formatuari utziko diogu. Korrika nazionala izango dugu, eta gero herri-herri egunez egun egongo diren kulturrekimen ezberdinak egongo dira eskualde eta herrietan. Euskal Herrian abian izango diren sorkuntza lana horiek, esan dudan moduan, erakoslei izango dira gure sortzaientzat. Eta programazioan eragina izango du, hemendik aurrera egon daitezken ekimen guzti horietan. Horrez gain, korrikarekin lotuta ere, martxoan Amurriotik abiatuko den ekimena ez da Arabako Errioxatik pasako, baina horrek ez ditu eskualdeko euskaltzaleak geldiarazi eta ibilbide propioa egiteko lanei ekin diete. Bestelako kulturekiltaldiak ere antolatuko dituztela aurreratu dute estilan hau. 22. korrikaren ibilbideak 334 kilometro inguru egingo ditu Araban 4 egunetan, baina ez da Arabako Errioxako lurretatik pasako. Horrek baina ez du eskualdeko euskaltzaleak ezer egin gabe utziko eta dagoeneko egitasmoak antolatzen hasi dira euskararen aldeko aldarria bertatik igaro dadin. Izan ere, 2013an eta 2017an egin zuten modu berean, aurten ere korrika propioa antolatuko dute. Txiki-txaka elkarteak bilera deitu eta azkenean apirilaren 9an goizez Nafarroako Biana herritik eta Bastidatik zutabe bana aterako da, eta herri ezberdinetatik igaro ostean Guardian bukatuko dute eguna. Horrez gain eta oraindik ere xehetasun guztiak erabakitze badaude ere, zenbait kultur ekitaldi antolatzeko asmoa dutela aurreratu dute Arabako Errioxako euskaltzaleek.
Eta bukatzeko, kultur arloan aipatu dugu lerro buruetan ere, Gijoneko Feten arte eszenikoen azokan aurkeztuko du Xabi Larrea zirku artistak bere azken ikuskizuna, Ping-Pang. Hitzik gabe malabar eta magiaren bitartez, egungo gizartaren bizitza mailaren bidera ezintasuna islatzen saiatuko da, publiko ororentzat pentsatutako emanaldian Iker Aginaga. Ping-Pang du izena Xabi Larrea zirku artista bilbotarraren azken ikuskizunak. Arte eszenikoetako Feten azokan egingo du obraren aurkezpena Larreak otsailaren 17an. 18 hilabeteko ikerketa, sorkuntza eta entrenamendu prozesuaren ostean. Hain zuzen, pingponeko pilotak baliatuta malabare eta magia teknikak uztartu zondu du Larreak gizartearen bizi mailaren bidera ezintasuna hausnartu nahi duen ikuskizuna. Larreak berak azaldu duenez, geopolitika, ekologismoa eta beste hainbat gai potoloekiko interesa du, eta horietaz hitz egin nahi du obra honetan, egiten dakienaren bitartez. Entonces yo sentía la necesidad un poco de hablar de todo ello, pero hablar desde lo que sé hacer, que es malabares, teatro, el payaso, un poco el tonto, el absurdo, es lo que me gusta, ¿no? Artistaren ustez, azken hamarkadotako bideak kolapsora garama, eta gutxiagorekin bizitzera ohitu beharko ginatekela iritzi dio. Hain zuzen, horretaz hausnartzera gonbidatzen du ikuslea hitzik gabeko emanaldian. Txefo Rodriguezena da ikuskizun honen zuzendaritza artistikoa, eta irudi zuzendaritza eta magiaren ardura Imanol Ituinoren esku utzi du Larreak. Halaber, beste 10 bat lagunek osatzen dute taldea, jantzigintza, argiztapena eta bestelako alorren ardura dutenak. 50 minutuko ikuskizuna ondu du artistak, 7 urtetik gorako publiko ororentzat aproposa dena. Eta asteazkeneko kontuak horrela direla, iritsi gara eguerdiko albistegiaren bukaerara, Gailu taldearen legez amapean kantuarekin nagurtuko zaituztegu gaur. Beraz, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.satarian ondo izan eta bihar arte. Thank you.